Banatu dituzte 2018ko inauterietako karroza eta konpartsen sariak. Lehiaketara aurkeztutako 77 karroza eta konpartsen artean, Bedaioko erreferendunak lortu du karrozen lehen saria. A-taldeko konpartsen artean lehen saria Topikentzat izan da, B-taldeko konpartsen saria Aluminiunentzat, C-taldeko lehen saria Mugilurentzat eta D-taldeko konpartsen lehen saria Turkish ilapandegiarentzat izan da. Karroza berdinzaleenaren saria Casino karrozarentzat izan da, eta epaimahaiaren aipamen berezia Hostoak konpartsak jaso du. Guk prestatu genuna izan zen, Bedaioko erreferenduma iteko ideatea zen, eta horren ingurua, horren aria, Kataluniakoekin lotu genuen pixkat, eta azkenen ikurrutu zaigun barkua itea. Horren nolantzan, Kataluniako movida guzti hortan polizi guztia sartzeko eta eukitzeko Katalunian Espainiko gobernu zentralak barkua jarrizun, eta hori okurritza egun eta hoxe, eta gero horren aria, Bedaioko erreferenduma. Helburua ez da saria irabaztea, gure helburua da ondo pasatzea, gure artean idea on bat ateatzea guri usta zaiguna. Gaina pertsona asko izan dare zaila izatea idea bat denantzako gustuko izatea, baina atea dugu aurten gustuko bat eta jazta, baina ez da helburua inoiz irabaztea, ez saria jasotzea, ez ezer. Ez egi esateko guk ez dugu parte hartzen inauterietan sarik eta holako gauzak irabazteko, baina ongi etorria eta guztat sorpresa izan zen egi esateko horrelako sari bat jasotzea. Gure konparsa izan da, gauza, ez dakit, xume bat. Amonaz, atea gea, eta amonak behar batzuk izaten dituzte, batzuk bintzat, eta hartarako eta inauteritan ondo pasatzeko takataka batzuk atera ginen. Eta horiekin kantua eta muitu da gure konparsaren izena. Holaxe pasa ditu, astelen eta eguna holaxe pasa genuen. Topik zentroa buruz atea ginen. Erdiak atera ginen umeetaz eta beste erdia txontxongiloetaz. Eta orduan umeak sartzen ziren museoa eta txontxongiloak mugitzen zituzten. Eta orduan denok dantzatu genuen azkenen, da oso pozik. Eta esan gure helburua da zoze originala egitea. Afari batzuk itxeiteko prestatzeko, lau afari, lehenengo irutan ez genuen ez errebaki, eta azkeneko lau garranua, topik idea eta zen. Eta pixkat originala da, jendeak interaktuatzea usta ez daizu, azkenen inauterik gu ondo pasatzea, baina jendeen giroa sortzea. Eta topik gaia nahiko originala ezan hortako, eta horregatik aukeratu genuen. Ez genuen espero, baina nahi deu sari hau dedikatu inauteritan, kanpoa juten dien Tolosarrei, hau zuentzata. Egia esan ez genuen bat espero, ideia originala ezan, baina beste idea asko bazeren politiak, eta sorpresa bat izan da, eta indarrez urrengo urten berriz parte hartzeko eta berriz ez politia gaiteko.